bada zer ikasi pranko. Egun hau gure oroimenean itxatxira sekulako, ta entzule hoi milaka esker etorri zeratelako. Jende honekin kantatze hutsa, neretzat aze ametsa. Kaliforniar hauek euskaraz ez da ulertzen erreza. Eta museo ederronetan zerbait eskatu baneza. Euskara inoiz ez bedi bihur museoetako pieza. Orduta laurden jada joan da, ez alda aixe igaro. Zuena ez dakit nere barrua pozez txoraturik dago. Eta jendea horre xerita lasai dakusatzearo. Hauek goserik ez daukateta kanta dezagun gehiago.